Piztu biziak gatoz! Iepa! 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 Ai, Lotz, nola egiten da lekuko bat? Ba, ez dakit, zer dio interneten? Momentu bat. Lekukoa, abegira, eskuz eskuta kilometroz kilometro eramaten dute korrikalariek. Barruan euskaldun batek idatzitako mezu bat dago. Eta helmugan irakurtzen da. Oso polita, baina ez du jartzen nola egiten den. Aizu, asmatu egin beharko dugu, eta horrela gure ukitu pertsonala emango diogu. Ai, hori da, az gaitezen! Asmakizun hau egiteko hainbat material beharko ditugu. Ea, adi, kartoizko biribilkia, kartoilodia, koloretako kartulinak, uraizeak, arkatza, kuterra, kola eta errotuladoreak. Wow! Lotz! Begira, egin behar dugu lekukoaren goiko partea. Lehen pausoa, lekukoaren ertzak egitea izango da. Kartoilodiari forma emango diogu. Material hau izan ezean, hainbat kartoi itxatxi ditzakezue lodiera hau lortzeko. Bi egin behar. Hau mozteko laguntza eskatu dezakezue, guk bezala. Lotzaren kolorea eman behar diogu. Ertzak amaituta, apaindu egingo ditugu eta biribilkira sartu. Beste bat. Orain, biribilkia apaintzeko ordua da. Mezuak idatzi, margotu edo kartulinekin apaindu dezakezue. Ez dago araurik! Wow! Azkenik, lekuko ofizial bat izateko ikurrina falta zaio. Guk koloretako zintak zintzilikatu dizkiogu. Orain bai, hau pakorrika eta gora euskara! Wow! Wow! Korrika! Inoiz ikusi dudan lekukorik politena da, putz. Sekulako artista gara, Orain prest gaude korrikarako. Superpress! Imagina gaitzazu, Euskal Herri osoan zehar lekuko eramaten korrikan. Bai, begira peiorekin hor guztiok batera esaten. Korrika! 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 Bai, polita izan da iraun duen bitartean. Bai, Lotz, ate magikoa, goazen! Goazen! Iepa! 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 Itzuli gara!